Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Ongetorri martxoaren 12ko saiora. Gaurkoan elkarrizketa bat izango dugu. Planetariotik Karmele Gomez etorriko da. Bertako planetarioko STEM planeta deritzon programaren koordinatzailea da. Besteak beste ere komunikazio arduraduna bai da planetariokoa, baina horri buruz hitz egingo dugu. STEM planeta ekimenak antolatzen duen AIEM lehiaketan parte hartzeko deialdia. Pasaren urtean hemen izan genuen ere Karmele Gomez, lantalde bat sortzen zelako lehendabiziko aldiz, Massachusettseko MIT institutoan proiektua aurkeztuko zuena, eta aurten bigarren aldiz lantalde bat sortuko da iaz egindako lanari jarraipena emateko. Izan ere, aurten landuko dena, Marte planetaren lurzoruan landare erabilgarriak sortzea izango da. Oso interesgarria, gero Karmele Gomezek kontatuko digu. Ez da gaur emitituko dugun gauza bakarra, pasaden asteburuan Altsasuko gurasoek Katakraken Iruñean prentsaurrekoa eskaini zuten, Auzitegi Nazionalaren azkenengo erabaki horren inguruan zenolako iritzia duten zabaltzeko. Gero esan bezala eskainiko dizuegu, eta horretaz gain artearen ibilbidea izango dugu gaur. Zehazki Zitadelan labean ikusgai dagoen arte industria deritzon erakusketa. Has gaitezen. 19. mendean hasiko gara, 1853an eta Gerra Karlistaren testuinguruan, Leremiarreko batailak gauzatu ziren Espozi-Mina eta Zumalakarregiren artean. Mende borobil bat geroago, 1953an, Xabier Lizardi euskal idazle ezaguna zendu zen. Hauek dira martxoaren 12ko titularrak. Iruñeak Centennial High School Wine Orkestra banda hartu du. La Pamplonesaren mendeurrena dela eta prestatutako IFOP nazioarteko jaialdiaren harira etorri da banda hau. Udaletxe plazan emanaldia eskaini du eta kontzertua gauzatuko du Pablo Sarasate kontserbatorioan. Gaur arratsaldean euskarazko umorea lantzen duen Irriziklok azkenengo emanaldia edo saioa eskainiko du. Nafarroako antzerki eskolan izango da hitzordua. Bilboko Tartean Teatro eta Alanbike konpainietako 3 antzezlek agurtuko dute udal zikloa arratsaldeko 8:00 aurrera. Femeninoan bultzatu deritzon programaren bigarren edizioa martxan. NLNZ eta NIEK ikastaroa antolatu dute. Izen ematepea irekita dago atzotik martxoaren 22 arte. Txernobil elkartea udan zehar haur ukrainiarrak hartzeko familia nafarren bila dabil. Nafarroako euskalgintza eta ekoizleak laguntzeko herrigoraren kanpaina berria abian da martxoaren 22 arte. Tokiko produktuak bertakoak kontsumitzeak dituen onurak alde batetik eta urrunetik ekartzearen ondorio kaltegarriak bai inguru giroan eta baita sozioekonomikoki ere bestetik nabarmendu da. Egunkarietako azalak ikusteko unea, lehendabizi Diario de Navarra. Lerroburu hau nabarmendu dute. Nafarroak gehitzen du UPN, PP eta Hiritarron alderdiaren zerrenda bakarraren izene izango da. Nafarroak gehitzen du. Azaleko argazkian Osasuna futbol taldea ageri da izenburu honekin. Atzaparkada Malagan. Diario de Notiziaseko titular nagusian, UPNek bere markari uko egiten dio eta eskuinaren frontea zabaltzen du Hiritarron alderdiarekin akordioa egitearen ondorioz. Argazkiak, kasu honetan ere Osasuna erakusten du garaipena ospatzen, zuziri bat bezala izenburupean. Gara egunkariko titular nagusian, UPNek bere sigla ere sakrifikatzen du Hiritarron alderdiarekin egindako hitzarmenean. Azaleko argazkiak pentsiodunen mobilizazio bat erakusten du. Izenburu honek laguntzen du irudia. Peseta batetik 1080 eurora, borrokak jarraitzen du.
orain dela mende bat langileen derrigorrezko erretiroa ezarri zen estatuan. Hedabide euskaldunei dagokienez, Berri egunkarian hau aurkitu daiteke. EAEko berdintasun legeak zabaldu egingo du indarkeria matxistaren adiera. Hori dio lerroburu edo titular nagusiak. Alboan azaleko argazkian Bani McDiarmid Greenpeaceko zuzendari esekutiboa agertzen da eta bere hitzek osatzen dute izenburua. Garraio, elikadura eta ekonomia ereduak errotik transformatu behar ditugu. Bekaldean gainontzeko edukiak. Buteflikak amore eman du protesta tinkoen ondorioz, ez da berriro ere aurkeztuko. Azpian kultura arloan, osatu da 8koa maiatzaren 23an Nafarroako bertso txapelketa ebazteko. Alboan beste bi berri, Kristau eskolak beste 4 eguneko greba deialdi bati aurre egingo dio gaurtik aurrera. Eta amaitzeko errautsetan Azia izenburua daraman edukia bizigiro atalean. Euskal Herria irratiko webgunearekin bukatuko dugu. Navarplumako langileek 40 egun eginen dituzte greban, esaten du lehendabizikoak. Ondoan beste bi albiste, motorzale bat hilda oroz betelun izandako istripuan. Amaitzeko euskarazko umorea taberna agertoki. Irrizikloari erreferentzia egiten dio honek. Iruin herriko agenda. Martxoaren 21 arte Kondestable Jauregiaren beko solairuak Iruñe antitaurina taldeak antolatutako toros zezenak deritzon erakusketa hartuko du. Mota ezberdinetako lanak biltzen dira, argazkiak edo formatu multimediak. Izan ere, azkenengo egunean Jago Pradak berak zuzendutako Bullfight izenburua duen dokumentala aurkeztuko du. Bestalde, punto de vista jaialdiak gaur jarraitzen du. Baluarte Jauregia bere egoitza nagusia da, baina ez bakarra. Festivalaren web orrian zintzilikatuta dagoen programa kontsultatzera animatzen zaituztegu. Egitarauaren baitan gaur proiekzioetaz gain Baobabs Will Destroy Your Planet talde iruindarrak kontzertua eskainiko du geltokin. Gaur arratsaldeko 6etan Burlatako liburutegian Ipuin kontalaria euskeraz eskainiko da. Sarrera libre. Gaur ere arratsaldeko 8etan Nafarroako antzerki eskolan irri zikloari amaiera emango zaio, tabernaria instrukzioak botatzeko ondo bat kaina eta komunak emanaldiekin. Sarrerak 3 euro balio du. Bihar arratsaldeko 4:00 Burlatako kulturetxean pailazoak euskeraz, Pirritx, Porrotx eta Marimototx taldeak musua ikuskizuna eskainiko du eta sarrera 6 eurokoa da. Bukatzeko Launika Peñaren 4. dokumental zikloaren baitan bihar arratsaldeko 7:00 1 de oktubre filma proiektatuko da. Gero solasaldia sortuko da. Sarrera libre. Eguzkitsu goi-lainoek batzuk agertu arren hego-haizea ibiliko da eta temperatura maksimoak nabarmen igoko dira. Arratsaldean haizea iparraldera aldatuko da, hortik aurrera lainoak ugarituz joango dira eta temperatura zeozer jaitsiko da. Asteazkenean goizaldean ateri egongo da orokorrean eta ostarteak zabalduko dira. Gainerako ordutan zerua oso lainotsu mantenduko da eta zaparrada batzuk botako ditu. Ipar-mendebaldeko haizea bizi xamar ibiliko da eta temperatura maksimoak asko jaitsiko dira. Saioarekin aurrera egingo dugu Iruin herriko berriak edo albisteak ikusiz. Etxauri lehenengo. Gaur arratsaldeko 6:30 Oltzako Zendeako udaletxean 21. korrikaren inguruko bilera irekia egingo da. Gonbidapena luzatzen zaio arana guztira.
Ez da agendaratutako ekitaldi bakarra. Martxoaren 21 ostegunarekin arratsaldeko 8etan Etxauriko elizan herri txiki infernu handi deritzon ekitaldia eskainiko da Etxaurin esan bezala. Lehenengo herriko biztanleei egindako elkarrizketak proiektatuko dira bideo baten bitartez, ondoren bakarrizketak burutuko dira Zuaitz Gurrutxaga eta Mikel Pagadiren eskutik eta ekitaldiari amaiera emateko bertsoak eskainiko dira Sebastian Lizasorekin. Egin dezagun aurrera Eguesibargo albisteak birpasatuz. Aurre eskoletan, zentroetan izena emateko garaian gaude, zehazki martxoaren 15 arte. Baita Eguesibarren ere. Izan ere, udal weborrian tarifen prezioak eta bestelako informazioa edo xehetasunak aurkitu daitezke. Eguesibarrekin jarraituz, martxoaren 19an bestalde Sarrigureenen lasterketa solidarioa gauzatuko da eta bihar martxoak 13 arte apuntatzeko aukera dago. Inskribaketa Eguesibargo udalaren webgunean zintzilikatu den link edo esteka baten bitartez burutu behar da. Galarko zendearen txanda. Martxoaren 8ko aldarrikapenak ez dira egun horretan gelditu behar. Saio edo programa honetan behin baino gehiagotan esan dugu. Izan ere, martxoaren 15ean Galarren martxoa eta emakumea ekitaldia burutuko dute, emakumezkoen eskubideen alde. Arratsaldeko 8etan, esan bezala, martxoaren 15ean kontzeju gelan ikuskizuna eskainiko da Bersonando Mujeres en Rock y Versos izenburupean, eta gero afari bat egingo da elkartean. Bukatzeko goazen Iruñea hirira. Pasatako asteburua mugitua izan da udaltzaingorako. 14 auto istripu gertatu dira, horietatik 3 alkohola edan ostean gidatzen ibili izanagatik. Batek zuhaitz baten kontra egin zuen talka, beste batek ibilgailu baten kontra eta 3garrenak kolpea hartu zuen ere, kasu honetan, 3. honetan Nafarroa Behera etorbidean. Epaitegitik pasako dira 3 gidariak. Gaurko elkarrizketatua Planetariotik dator. STEM Planeta programaren koordinatzailea da. Pasaien urtean hemen izan genuen lehendabiziko aldiz IGEM edo IGEM lehiaketan Nafarroatik bertan parte hartzeko lantalde bat sortu zelako eta bigarren urtez beste jarraipena lan horri jarraipena emango dion beste bat sortuko da. Karmele Gomezek kontatuko digu. Landareak Marte planetaren lurzoruan. Hori lortu nahi duen ikasle talde batek udazken honetan, lantaldea sortuko dute eta udazken honetan Bostoneko MIT institutuan aurkeztuko dute. Planetarioaren STEM planetaren ekimenaren edo programaren baitan antolatutakoa da eta Karmele Gomezek ekimenaren koordinatzaileak kontatuko digu. Arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon, Ainhoa. Ta ongi etorri aurten ere. Esker mile, hemen gaude, urte baten bueltan baino, diferente. Bai, iaz ere, Nafarroatik sortzen zen lehendabiziko taldea izan zelako, ez da? Bai, Nafarroatik eta Penintsulatik sortzen zen unibertsitate aurreko ikasleekin osatuta zegoen lehenbiziko taldea. Hemen aritu ginenean, oraindik ez genen esperientzia bizita, gogoan ditut hitzoiek, egingo dugu, eta orain aurten diferente. Eta zen nolako esperientzia izan zen? Bai izugarria, bai hasteko ikasleentzako, eta gero beraiei babesa ematera joan ginen helduentzako, ere bai azken finean mundu mailako ekitaldi bat da, eta hor ezagutza partekatzea sustatzen da pila bat, orden harremanak egoten ziren gure Nafarroako neska mutilak, Kamerungo batekin, Japoniar batekin, Txinatar batekin edo belgiar batekin oso modu naturalean hizketan konpartitzen proiektua eta arras aberasgarria. Bai, prestigiozko nazioarteko mailan Massachusettseko institutoan ze nolako orea, ez? Bai, egia esan udazkenaren bueltan mundu mailako 40 herrialde baino gehiagoetatik iritsitako 6.000 ikaslek hartzen dute parte
eta oso toki berezi arran duzun bezala, eta horko zakit inpresio guztiak partekatzearen aldeko ekimenean bai. Antolatzen duten urtero lehiaketan, aiem edo igen? Bai, urtero hasitzen 2004an, oso modu xumean udako ikastaro bat bezala eta han bakarrik miten egiten zena. Urtez urte handitzen joan da, munduko gero eta jende gehiagok parte hartzen du, eta bai lehiaketa bat dela, baina egia da egiten diren proiektu guztiak partekatu behar direla derrigorrez, eta egindako lanketa guztia, hau da biologia sintetikoaren inguruan lantzen diren BioBricks izeneko tresna batzuk edo lan egiteko modu batzuk hor partekatzen dira horregatik. Lehiaketa bat den arren, arras interesgarria da gero landutakoa urtetan aprobetxatuko den teknologia izanen delako. Aurten sortuko den lantaldea, aurrekoaren lanari jarraipena ematen diote edo lan berri bat da? Ez, taldea berria da, baina aurreko lana jarraituko dute nolabait. Azken finean egon ginenean, komentatu ziguten epailek eta bar, aipatu behar da ere bai gure lanak oso sari berezia eta handia jaso zuela, eta han lehiaketa dela dugu, baina lanaren jarraipena ere bultzatu egiten da. Eta ez bakarrik guk gure lanena jarraitzea, adibidez guk erabiltzen baldin badugu, Valentziatik aurkeztu zuten teknologia bat, edo munduko beste edo zientokietatik aurkeztutakoa, eta gure lanean txertatzen badugu, horrek urte honetara begira puntu gehiago lortzeko aukera ematen dorden. Nolabait ere derrigortuta gaude komila tartean lana jarraitzera, baina aldi beran ere zentzua du. Azken finean lan handia egin zen, oso lan polita, landareak eta espazioa uztartzen zituena, ora planetarioa ere pixkat kokatzen genuen horretan, eta aurtengo erronka, sarreran epatu duzunez, espaziora konkretuki Marte jarri dugu hor pixket jo mugan. Bai, hori, Marten landareak sortzea, landare erabilgarriak. Bai, horrela esan da behar bada, gehiagitxo da, baina horre guk hausnartu nahi dugunaz, azken finen lan hau ikaslek egingo dute, zer behar du landare batek Marten aurrera ateratzeko, ez? Nolakoak dira Marteko zoruak? Ez dira hemengoak bezala, hango grabitatea ere ez da lurrean dagoena bezala, sustraiak adibidez, ez dakite norantz hazi behar duten, hemen lurrean badakite berakaioan behar dutela, hemen dagoen grabitate konkretuagatik, baina Marten ez lukete horrela funtzionatuko, orduan ideia horien inguruan osnartu beharko dute eta proposamen berriak aurkeztu. Eta gainera hemen ere aplikatu daiteke kutsatutak dauden lurzorua kontutan hartzeko eta bar, ez? Noski, azken finean, espaziora begira egiten diren esperimentu guztiak, lehenbizi lurrean ere badute aplikazio hori eta beti ateratzen gara nola baitere irabazten zentzurretan, ez? Azken finean, ezin dugu ahaztu espazioa hor dagoela, arras motibagarria dela, baina gu guztiok lurra planetan bizi gara eta lurraren zeinketa izugarrizko garrantzia izanen du, dudik gabe. Eta laborategi batetan landuko dute hau guztia? Hori da, CSIC-eko laborategian, Mutilban izanen dira, hango mentoreak, hango ikertzaileak lagun izango dituzte, Paco Muñoz, Edurne Maroja, Javier Pozueta, horiek arituko dira. Gero laborategiko koordinatzaile bezala izanen dugu iaz egon zen pertsona berbera, Sara García Gualde, berakola ere gainera gazteak oso ongi manejatzen ditu, eta gero planetario aldetik, planetarioko lantaldea, Fernando Jauregi, Javier Armentia, Nieves Gordon, hango lankide guztiak inoraztu gabe, eta ni neu ere lotura hori egiten. Nori zuzendutako deialdia da? Guk bilatzen ditugu neskak eta mutilak, 4. DBH, lehenbiziko eta 2. batxilergokoak. Beharren arabera edo zer behar dute ikasloiek aurkezteko, lehenik grina, motivazioa zientziaren inguruan, biologia sintetikoa izanen da lana guztiaren ardatza, baina ezin dugu ahaztu lana inglesez aurkeztuko dela, beraz, ingleseko maila edo inglesez solasten jakitea edo lama defendatzea ere hori bilatuko da, eta gero ongi pasatzeko gogoa. Haunitz lan egingo dugu, baina proiektua arras interesgarria izanen da. Eta gainera ere komunikaziozko profila dutenak ere kabida dute, ez edo? Bai, azken finean guk egin behar dugu proiektu bat, baina
hori sozializatu behar dugu, mediotara atera behar dugu, egin behar dugu wiki bat, webgune bat beraiek aipatzen duten bezala, posterra, eta hori guztia, batzutan oso lan ikusezina izan nahi dena, oso garrantzitsua da proiektua beranentzat, zeren sekulako lan egiten baduzu, eta hori ez bali baduzu kaleratzen, lana nola baitere erdizka egina dago, beraz, profil desberdina begiratuko ditugu, hori bai, biologia sintetikoa maite dutenak edo biologia maite dutenak denek izan behar dute. Zenolako iraupena izango du proiektua? Hilabete askotako proiektua da, nola baitere hiru atal desberdin ditugu. Orain maiatzetik ekainera bitartean egingo ditugu formazio saioak planetarioan, pixkate kontestualizatzeko, beraien artean ere ezagutzeko, zeren neskamutiko hauek izanen dire instituto edo eskola desberdinetakoak. Horren hor pixkate ekipoa bera osatu behar dago, elkarrez ezagutu, formazioa eman, beraz hori planetarioan. Gero uda guztia, uztaila eta abuztua, San Ferminak libre utziko ditugu, lasai, baina hor egunero goizez pasabarko dute laborategian. Hori ere garrantzitsua da egutegia errespetatzea. Beraiek ulertu behar dute ia lanean bezala daudela, badute aukera profesionalen aldetik sekulako jakintza jasotzeko, beraz eskatzen zaigena da egutegia oso garrantzizkoa dela, zeren ematen ez badu ere lan egiteko orduak ere mugatuak dira, zeren irailean ja 3. atal horretan ikasleak berriz klasera doaz, eta orduan bakarrik larun bat goizak baliatuko ditugu. Beraz, 3 atal, lehenbiziko formazio, ondoren laborategia, eta gero ja komunikazio lana eta sozializazioarena azkeneko iraila aurria tarte hortan. Eta hautaketa prozesua nolakoa izango da? Oso konplexua izaten da, zeren hain berria denez, ezin ditugu xehetasunak hain ongi eman, esan nahi dut. Adibide bat ematearen, ez dugu bilatzen denek ingleseko zertifikatua izatea, zeren badakigu badirela pertsonak euren kontestuaren arabera aukera izan dutenak kanpora joateko inglesa ikastera, beste batzuk ez, baina ez dugu hain fokoa jarri nahi paperetan, baizik eta ikusi nahi dugu aktitudea. Eta horretarako hain zuzen ere aurten eskatzen dugu bideo bat grabatzea, inglesez, euren burua aurkeztuz, eta hor ere neurtuko da. Erabiliko den beste eremuetako bat izanen da, taldea parekidea izango dela. Lau neska eta lau mutil, maila desberdinetakoak, eta hor bai izanen dela ez eguneko erabaki horra, baina bai kontutan hartu beharko da, zein ordenean jaso diren proposamenak. Hau da, orden kronologikoa, noiz egin dituzten izen emateak, hor, ezakiten esan, zer ikusia izan dezake zalantzak izatekotan. Bideoetan oso argi ateratzen baldin bada, behar bada kronologikoa ez dugu erabiliko. Baina hor barritugu hainbat baliabide izan, ahalik eta ekipo edo talde hoberen egiteko. Eta Nafarroa osotik jasoko dituzue? Bai, nahi duguna da Nafarroako ikasle guztiak inplikatzea, STEM planetak Nafarroako gobernuari esker eta industria eta hezkuntza departamentuari esker sustatzen da. Iruñeko planetariotik bideratzen denaren Iruñean gaude, baina Nafarro guztira zabaldu beharko den gaia da, hori nahi dugu. Eta ez dakit, leitza, bastan edo tuterako ikasleak ere animatzen zizkigun, erronkari edo nahi dutenak. Hori bai, Iruñera lana egitera etorri beharko dute batez ere uda horretan. Baina nik aipatzen dut, batzutan futbolean aritzeko gurasoak mugitzen dituzte ikasleak alde batetik bestera. Biologia sintetikoarekin zer berdintxu lortzen dugun. Eta esan zu iraietik aurrera, asteburuetan izango litzatekela? Bai, larun bat goizez. Orduan, suposatzen da, udan gogor egin baldin badugu, iraila eta aurrikoa pixketarinago izango dela. Baina, proiektu bada eta proiektuak berak eskatzen duenari aurre egin beharko diogu denen artean.
Eta aniztasuna hori bilatuz ikastetxe bakoitzetik ere muga daude parte hartzaileari dagokionez? Muga baino guk aipatzen dugu testuan ikastetxe bakoitzak aurkez ditzala neska bat eta mutiko bat. Zergatik? Azken finean 8 plaza ez dira inbertze eta ez da aukera edo ez dugu uste dela bapatean klase guztiak apuntatzeko jarduera baizik eta hor pixkat irakasleen konplizidadea bilatzen dugu eta nahi dugu beraiei galdera egin, ez duk nor bidaliko zenuke ona, edo nor ikusten duzu zure taldean motibatua. Hor ere kriba egiten lagunduko digu, zeren ikastetxe bakoitzetik 40 eskakizun jasotzen baditugu, ez da guretzat ere erraixa. Nahiago dugu beraiek irakaslek edo zentruek lehenbiziko kriba bat egitea, eta gero proiektu honetarako motibatuenak diren ikasleak bidaltzea. Kasu honetan eta parekidetasunaren kontuagatik neska bat eta mutiko bat eskatzen genuen, baina baten batek 3 neska 2 mutiko edo alderantziz bidaltzen baditu ez da zer gertatzen. Orain apuntatzeko epean gaude? Hori da, epea zabaldurik dago, joan den martxoaren 6an ireki genuen eta martxoaren 29 arte. Martxoa ia guztia, planetarioko webgunearen bitartez, hor galdetik badago, xehetasunak ere agertzen dira eta ez da bat ere zaila. Eta gaur ere informazio saioa eskainiko duzue? Hori da, gaur guztia zertan datzan ulertu edo ikusi edo ikasi nahi duenarentzat, planetarian nola oso modu informalean kontatuko dugu iazko esperientzia nola izan zen eta galderen zaila izanen gara, beraz nahi duten guztiek irakasle, familia, baita enpresa edo erakundei ere, horiek interesa badute, aukera izan dute gaur arratsaldean. Aurreko esperientziara bueltatuz, esan duzula errekonozimendua jaso zuela lanak? Bai, izan zen kategoria aurre unibertsitarioetan, 76 talderekin lehiatu ginen, eta landare proiektu honena jaso genuen, eta gero bi nominazio ere bai. Hori, ulertzen ez denarentzat, nahiko pauso handia izan zen, ez baita oso ohikoa lehenbiziko urtean aurkezten direnek saria irabaztea, baina gogo biziz bueltatu ginen eta horrek ere indarra eman digu aurten ere gure lanaren jarraipena egiteko. Eta esan duzu ere, penintxulatik talde ezberdinak sortzen direla? Bai, iaz high school edo unibertsitatez horreko eremuen artean gu ginen penintxulako bakarrak eta esan zigutenak ginela Europako aldeko bakarrak, Mediterraneo aldeko bakarrak. Aurten jaso ditugu deiak Madrigo institutu batetik, baita Valentziaren ematen animatuko dela, eta bai penintxula aldean unibertsitate taldeak gehiago izan nahi direla. Horren harira, okurritu zaigu pixkat motorra berotzen hasteko, datorren asteburuan, 16 eta 17an, planetarioan, lako bilera informal bat egitea, hitzaldiak eginen ditugu elkarren artean, trikimaioak azalduz eta bar, eta berriro ere planetarioen bitartez badago galdetegi bat eta hurbildu nahi duenak aukera izanen du ere ezagutzeko. Euskarazko hitzordu bat ere badaukazu ez? Euskarazko hitzordua ere izanen da mentoretzarekin, STEM planetarekin, 23an ja. Hola, agenda nahiko baita dugu ikusten duzunez, eta sar daitezela webgunean eta hor aurkituko dute dena. Bai, martxan dago guztia, mugimendu asko. Bai, mugimendutara naunitz, baina polita eta zirraragarria aldi berean, bai. Orduan, informazio gehiagorako esan duzu planetarioaren webgunera jo dezakegula? Bai, planetarioaren webgunea edo stempaneta.eus webguneare hor badago, biak elkarrekin lotzen dira, eta dozer gazaretarako hor gaude deitu, idatzi edo hor erantzunak emanen ditugu. Ez dakit aipatu ez den zerbait nabarmendu beharrekoa edo? Bueno, ez, izan ematea zabaldi dagoela eta proposamen esperoan gaudela. Lana handia dela, baina nik batzutan hau beka batekin alderatzen du, eta aukera oso berezia da ikasleentzat, eta lana egin behar den arren, gero jasotzen dena, eman dena, baina askoz gehiago da, eta animatzen ditut guztiak. Eskerrik asko, Karmele. Zuei. Hurrengora arte. Mil esker.
Saioari bukaera emateko bi edukiekin utziko zaituztegu. Alde batetik, asteburu honetan Katakraken Altsasuko gurasoek prentsaurrekoa eskaini zuten Auzitegi Nazionalaren erabaki horren ingurukoa. Oraintxe bertan ikusiko duzue. Eta jarraian artearen ibilbidean Zitadelako labean ikusgai dagoen erakusketa bat eskainiko dizuegu. Arte industria deritzona. Atera diozu zaurietan musu, ezer ezean zu minari aurpegian, ezurrari egia. Ia bi urte terdi, mina eta oinazea sortarazten digun ilun batean eta oraindik ez dugu atzematen noiz izanen den tunelaren irtetako argia ikusiko dugun eguna. Justiziaren argia alegia, gure elkarbizitza arautzen duten oinarrizko eskubideak bermatzen dituen argia. Eta hoien zaintza eta babesaren arduradun nagusiak epaileek behar lukete izan. Auzitegi Nazionalak ez da justizia ezartzen duen erakundea, ez da justiziari, ez du justizia bilatzen, ez du justiziarik egiten. Erabaki berri honekin zera azaltzen du. Bere mendekua gozea. Guardia Zibilari men egiteko nahia, askatasun eta eskubideen murrizketarako bidean jarraitzeko asmoa, segurtasun indarrak salbu, edozein herritak zigor daiteken eredu baten bidean. Erabakiak berriro zigortzen ditu gure seme-alabak, neurriz kanpoko kondenak ezarriz. Epaiak oinarritzak hartzen duen kontakizuna egia balitz ere, hainbeste urtetako kartzela zigorrak astakeriak dira noinaitik ikusita. Europan ibili garelarik, hainbat kazetarik iaz zenbat hildako izan ziren galdetu izan digute. Eta egia hauxe da, kalterik larriena hautsitako orkatia da. Espainian zauri txiki bat eta arramaska batzuk. Eta ez da besterik. Eta hautsitako orkatil batengatik 72 urtetako gartzela zigorrak ezarri dizkiete. 72 urteko orkatila hau batengatik. Badira delitu asko ere larriagoak, zigor txikiagoak jasotzen dutenak. Bestalde, gainera 2016 urtean, bertan, 9.571 gertakari izan ziren agintari atentatu gizan jasoak. Bat bera ere ez, ezen ikertu ez da epaitu terrorismo gisa kalifikatua. Bat bera ez, ezen epaitu Auzitegi Nazionalean. Bat berak ez zuen jaso alako zigorrik, ez da armak erabili baiziren edota autos harrapatuak izan baziren ere. Auzitegi Nazionalak egin duen terrorismo kalifikazioaren erabil maltzurrak lamela epaile instruktore arduradun nagusia delarik, bera zein lehenengo eta bigarren sententzia ebatzi duten beste epaile batzuk Guardia Zibilaren zilarrezko dominak jaso dituzte. Prozedura judiziala nahastea zuen helburu, mendekuan oinarritutako zigorra ezarri ahal izateko eta auzia berenganatzeko Nafarroako herrialdeko auzitegiari ebatzi. Ez dira terrorista gizan epaitzen, baina terrorisma bailiran zigortzen dira. Guzti hau botere gehiegikeria izan da eta oraindik ere. Ez da neurrigabetasun kontua soilik. Judiziarloan jarduna arautu behar duten iriztien baiketa da. Errugabetasun presuntziorako eskubidea urratzen da, baita epaiketa justua izateko eskubidea, baita ikerketa objektiborako epaimahai neutrala izateko eta baita ere frogatzearen ardura akusazioaren gainean dela eta gertakariak frogatu behar direla arrazoizko zalantzarik haratago. Ez gara hemen hasiko erabaki hontan zein aurrekoan guzti hau urratzen duten adibideak zerrendatzen. Argudio bakar bat aipatuko dugu. Sententzia goitik bera bota eta akusazioaren kontakizuna zalantzan jartzen duena. Gertakariak izan eta gutxira zegoena jasotzen duen bideoaz ari gara.
Hor ikusten da Guardia Zibilaren sarjentu istiluan parte hartu zuen jendea bilatzen. Nolabaiteko garrantzia ematen zaio sarjentuaren atorra txuri-txuria ikusteari, eta hori ez datorrela bat askoren artean emandako sekulako jipoia jaso eta gero. Baina ez da kontutan hartzen, sarjentua foruzaingoak lagunduta, ustezko erasotzaileak bilatzen ari denean, egun auzipetuak dauden 3 gazte ditu aurrez aurre, eta ez ditu identifikatzen, eta beste taberna batera doa bilan segitzeko. Ez baditu ezagutzen gertakaria eta minutu gutxira aurrez aurre dituenean, nola da posible ezagutzea handik egun batzuetara identifikazio saioan edo argazkitan. Gaur egun pertsona horiek kartzelan daude eta zigor luzeak betetzen ari dira. Ezin dugu ahazten utzi, akusazio aldearen froga bakarra salatzailearen kontakizuna dela, defentsak aldiz makina bat froga eta lekuko. Sententzia kontakizun hori du oinarri bakarrik, gure seme-alabak zigortzeko. Bideo horrek frogatzen du salatzaileek gezurra diotela, eta kontatu dutenaren zalantza mordoa agerian utzi. Horregatik, epaile instruktoreak eta epaimaiak azken unera arte galerazi zuten froga hori sartzea. Hain gauza argia ikusten ez duen epaimai edo epaileak ez du justizia epaimairik osatzen. Azkenik, zera azpimarratu nahi genuke. Diskriminazio larria erabiltzeak irizpide politiko edota ideologikoaren arabera zigorran eta mendekuan oinarritzen den eredu zabal baterako atea irekitzen du. Hau, oinarrizko eskubide eta askatasunak babesten dituen zuzenbidezko estatutaren aurkakoa da. Gizarteak arduraz hartu beharko luke hain hau zeren eta gaur gure seme-alabak dira, baina aurreratzean edonor izan daiteke. Hala ere, gertatzen den bide judizial guztia jarraituko dugula baieztatzen dugu. Guzti hau delata, lehenik eta behin azpimarratu eta eskertu nahi dugu jasotzen ari garen elkartasun eta babesa eskainiz mezu uholdea. Mila esker. Mezu guzti horiek jaso eta gizarte osoari deia luzatzen diogu. Mugitzeko deia, kalera eta injustizia salatzeko gonbidapena, urrengo asteetan herri eta hirietan mobilizazioak egiteko deia. Hauze proposatzen dizuegu leloa. Hau ez da justizia, Altsasukoak aske. Esto no es justicia, Altsasukoak aske. No justice here, Altsasukoak aske. Eta alakorik. Mobilizazio guzti horiek bosgorailu lana egin dezatela eta indar dezatela gaur hemen iragartzen dugun manifestazioa. Martxoaren 24an izango da, eguerdiko 12an, Altsasun beheko bentatik hasita. Suhiltzaileen ondoan, herriko kaleak zarkatuko ditu, hau ez da justizia, Altsasukoak aske, lelopean. Ekitaldi izatea espero dugu. Ekitaldi handia izatea espero dugu. Beste bat, duintasuna eta justiziaren aldeko borrokan gogoratuko duguna. Azkenik, gonbidapena luzatzen dizuegu gure kanal eta sare sozialak jarraitzeko, bertan emango dugulako informazio gehiago, gure hausnarketa konpartitu eta baita dinamika hontan laguntzeko tresnak ere. Berriz ere, mila esker. Kalean ikusiko dugu elkar, oraingon Altsasun martxoaren 24an. Altsasukoak aske, Altsasu gurasoak. Mila esker. Atera diozu zaurietan musu, zer ezean zu minari aurpegia, gezurrari egia. Aurrera Altsasu.
Hau izan da guztia gaurkoz, eskerrik asko hor egoteagatik eta bihar arte.